Euskal Herria Bilduko ordezkariak gaur talde parlamentarikoak berriz ere ona etorri gara. Hain zuzen ere legebiltzarrean aurrekontuak onartuko dituzten bezperan. Euskal Herri Jeltzaleak, Alderdi Sozialistak eta Partido Popularrak aurrekontuak onartuko dituzten bezperan. Eta gaur hemen elkartasuna erakutsi nahi diegu, bizitza baldintza duinen alde borrokatzen eta gose greba egiten ari derean gizon emakume hauei. Iruditzen zaigulako bazeudela aukerak benetako aukerak zeudela aurrekontu hori zuzentzeko, eta gure gizartean zabaltzen ari diren arrakala horiei aurre egiteko. Ez dute nahi izan, eta horregatik Euskal Herria Bilduk tinko jarraitzen du esaten, horren alde borrokan lan egingo dugula. Guk saiakera aparta egin dugu hori gertatu etzedin bai hemen aldarrikatzen da oinarrizko soldataren inguruan, eta baita beste hainbat arlotan ere, eta iruditzen zaigu biharkoak gizon emakumeen bizitza duinaren aurkako aurrekontuak izango direla, herri honetako herritarren beharrezko baldintzak ahaztutzen dituzten aurrekontuak izango direla, eta horregatik elkartasuna erakusteaz batera salaketa hori egitera etorri gera.